ETB-ko adizkideok, igande goiza dugu jaunaren eguna egoki ospatzeko. Azken saioetan bezala gaur ere santu bat hartu dugu gure gogoetarako. Hilaren 8an ospatuko dugun Santo Domingo ekarri nahi dizuet gogora. Domingo Kaleruegan jaio zen, 1170 urtean. Valentzian egin zituen teologia ikasketak eta Osmako kalonje izan zen. Frantziako Tolosara joan zen gotzain bati laguntzen. Hango elizan arazo handia ziren teologia eta eliz disiplinaren aldetik. Testuinguru hartan garbi ikusi zuen eliz ikasi behar zuela elizak, adizkidetzea lantzen ikasi behar zuela, arazo guztiai aterabide egokia bilatzeko. Zentzuzko jardunbideak fruitu honak lortzen dituela. Indarra, mehatxua eta beldurra, ez direla elizarentzat bide honak. Domingoren aleginek emaitza ona lortu zuten, baina bereziki Domingo kulertu zuen evangelioa eta jainkoaren hitza ardura ikase behar direla, gero azalpen egokiak eman ahal izateko, eta fededunei eta bestelakuen bihotzak onbideratzeko. Horretarako apai zintzoak eta predikatzaile trebeak behar ziren. Jaunari eskatu zion eta bere asmoak hobeto betetzeko orden erlijioso berria asmatu zuen, dominikoak edo anaia predikatzaileak. Domingo Bolonian hil zen 1221 urtean. Domingo bere ohitura garbiaz namar bentzen zen. Jainkoari zion maitasuna ezen nola nahikoa. Horregatik langile jator eta graziaz betea zela ikusi zute denek. Harengan ageri zen beti harimako bakea eta patxada, errukia eragiteko beti zegoen prest. Eta bihotzeko alaitasuna haren aurpegian ikusten zen. Untasunak eta alaitasunak bihotz barruko bakea kanporatzen duten bezala. Alde guztietan, bere hitzek eta egitek evangelioko gizona zela aditzera ematen zuten. Egunez, besteekin jardutean, etzen Domingo bezain gizon xalo eta alaiagorik. Gauez, goxo eta otoitzian irauteko etzuen berdinik. Etzen iztuna, jainkoarekin otoitzean edo anaiekin jainkoaz mintzo ez bazen. Jainkoari egiten zion eskaera berezi hau esan. Eman ziezaiola egiazko maitasuna, gizakien salbamen lanean erabat saiatzeko. Kristoren egiazko atal izango zela uste zuen baldin, eta oso osorik, bere ahalmen guztiekin harimen salbamenerako nekeetan sartzen bazen. Jesu Kristo gure salbamenerako eskaini zen bezala. Asmo horrekin eraiki zuen predikatzaileen ordena, luzaro eta ongi pentsatu ondoren. Bere ordenako anaiei sarritan esaten zien, itun zaharra eta berria etengabe ikasi behar zutela. Berak, Mateoren evangelioa eta Pauloren eskutzitzak beti berekin eramaten zituen. Askotan, eta arduraz irakurriz, buruz ikastera iritsi zen. Bizpahiru aldiz gotzain izendatu nahi izan zuten, baina ez zuen onartu. Domingok nahiago izan zuen, bere anaiekin behartzu bizi, apezpikura igotzea baino. Azkeneraino gorde zuen biziera garbia. Eta Kristoren sinisteagatik zigortua eta hiltzeraino txikitua izatea nahiago zuen. Domingo Gutman hil zenean, Gregorio 9. aita santuak, izan zuen, ezagutu dut gizon bat, egiazko apostolu baten bizitzan beti zintzo ibildena. Gaur apostoluen aintza bera lortu du zalantzari gabe. Domingok eta Dominikuek bere adar guztietan Mariari diote debozio berezia. Errosario santuaren zabaltzaileak izan direlako. Errosarioa beranduago antolatu zen gaur ezagutzen dugun moduan, baina bere ordenakuak alegin handiak egin dituzte horren zabalkundean. Domingo otoitzelari bikaina zen, eta bere lagunek ikusi zuten otoitzerako gorpuzkera ezberdinek erabiltzen zituela. Eta nik laburki aipatuko dizkizuet, jaso ditudan moduan. Pentsatuz, otoitzean, harimak gorputzeko atalak erabiltzen dituela.
Arimak kemena ematen dio gorputzari, baina gorputzak laguntzen dio amari otoitz egokiago egiten. Lehenengo gorpuzkera, makurtzea, Kristoren aurrean burua apalik, zerbitzaile humilen pare. Bigarren, lurrean, auspez, etzanda, Jainkoaren errukiak pekatutik eta txarkeriatik zutierazten gaituelako. Hirugarren, norberaren minak, nekeak edo nahigabeak Jainkoari eskaine, oinazetan direnen alde. Laugarren, belaunikatzea, Jainkoa hobeto gurtzeko eta arenai santua berehala betetzeko. Urrengo, zutik, otoitz beroa, goitik eta beraino jaunak harrapaturik behar direnak egiteko beti erne. Urrengo, besoak zabalik gurutzearen antzera, Domingok otoitzkera hau erabiltzen zuen, gorabera handiak zituenean, Jainkoaren errukia eskatzeko. Eskuak engora, espirituaren doainak eskatzeko. Evangelioa irakurtzen, gurutze santua eginez, jaunak hitz egingo balio moduan irakurtzen bazuen. Eta bidean doala, predikura edo seridengana zioala, otoitzean prestatzen zuen bere burua. Lagunok, otoitzak aldatu egiten gaitu eta gizadi minduaren minak jaunaren aurrean jartzen ditu. Egibidean ikus entzule zaituztegunok, gaurkoz nahikoa da. Urrengo txandar arte, ondo izan.